klarinetea da. Ez, oboea da horrela. Horrela? Eta ze soinu du? Oboea! Oboea ezagutzera etorri zate? Bai, oso soinu ederra du. Eta misteriotsua. Bagoazen misterioa argitzera. Oboea asko aldatu da, baina betik izen da haize egurrezko familiatakoa. Ordun behar du egurrezko kaina? Bikoitza. Eta... Haizea, noski. Muntatuko dugu? Venga, bale. Hori, gero hori... Ta azken hau? Kanpaia. Kanpaia. Wow, baina zenbat giltza dituen, ez? Bai, lehen zeuken 3 giltza. Gero 6, gero 10, eta orain 40 eta piku. Begira. Kaina bikoitza falta zaizu. Begira, kaina bat egiteko, hasiera hau da. Egur hau, egon behar dela oso ondo lehortuta. Gero makina batekin, forma hau ematen. Gero beste makina batekin, bizaritxorik. Sartuko du tudel honetara, eta ariakin lotu du. Daukago ja, kaina montatuta, eta labain berezi batekin arraspatuko du. Eta orain, giltzen bidez, joko ditugu beko notak eta goiko notak. Bale, orain, giltza guztian nahaztuta, joko eta besti puli bat. Gaur egun, oboea ikusiko duzute leku pila baten. Bandan, orkestak... Oboeak urte asko dauka. Bai, lehen esan dut. Hau, adibidez, oboe barrokoa da. 300 urte baino gehiago dauzka. Hala, honek giltza pilo baditu? Eta honek bi bakarrik. Eta hau luzeagoa da, begira? Bai. Eta hau potoloagoa. Bai, eta hau finagoa? Bai, eta begira, ze konpai potoloa duen ere. Eta soinua? Entzun nahi? Bai. Erabakita, oboea ikasiko dut.